Gaur guretzako berezia da, emanaldi, berezia da, ez da ohiko emanaldi oitako bat, normalian beste batzuk indako edo beste sorkuntza batzuk eskaintza ditugu. Gaurkoan, guretzako berezia dan lan bat aurkeztuko dugu, irudi, ez ezagun batzuk, gehien entzunentzako bentsat ez ezagunak dian irudi batzuk ikusiko ditugu, eta Usurbil 58 izena jarri jogun dokumental hontan, orain arte ikusi gabeko irudi hoiek ikusiko ditugu, eta guretzako garrantzi berezia hartzen dute irudi hauek, batez ere oso aldatuta dagoen Usurbil bat ikusiko deulako, edo batzuntzako sekula ikusi ez deun Usurbil bat ikusiko deulako, eta baita ere dagoeneko gure artean ez dauden jende mordoxka bat ere ezagutuko degulako edo dituzuelako. Benetako meritua Joan Ilarramendik du, Super 8 kamera batekin berak grabatutako irudi batzuk dira, eta irudi horiek dira dokumental honen oinarri nagusia. Irudi horiek ordea, dokumentalean jaso ditugun irudi horiek mutu iritsi zitzaizkigun, ahotsa etzan jaso, eta hitza, irudia garrantzitsua dira, baina hitza ere falta hori nabaritzen gendun, ez? Orduan, irudien aurrean jarri ginenean okurritu zitzaigun, akaso bertan ikusten genuen hori kontatzeko orduan, bizitutako herritarrak izan zitzezkela, ez? Orduan, gonbidatu genitun, garaiura bizitako herritar batzuk, ikusiko dituzute, eta behaiek jarri zuten hitza, jarri zizkien hitzak, eta esan genezake beraiek diala dokumental honen soinu banda, ez? Orduan, espero dugu gustatzea, gu behintzat pozik geratu geha, indako lanakin, eta berreskuratutako altxor txiki honekin. Eta, proiektzio hasi aurretikan, eskerrak ematea ere tokatzen zaigu, ez? Bai Euskadiko Filmotekari, bertan zeudelako irudi hauek, baita Zumarte musika eskolari ere, dokumentalaren bukaeran ulertuko ez dute Zumartek eta Zumarteko kide batzuk garrantzi bat badutela irudi hauek guanaino iristeko. Dokumentalean ikusiko ditugun protagonistei, nola ez, Zintxo Pagola, Javier Pikabea, Lourdes Urkia, Manuel Gonaga, Arantxa Alkorta, Quintin Segurola, Arantzazu Aranburu, Koro Iribar, Iñaki Mujika eta Roman Manterolari. Baita ere eskerrak eman nola ez, Luis Jambrina dokumentalaren errealizadoreari, eta Isabela Grosaro beri, dokumentalaren gidari eta aurkezle aritu dalako. Usurbiliko udalari ere eskerrak, sorkuntzako dirulaguntzan dirua jaso degulako, eta dirulaguntza horri nola baite lan profesional eta txukun bat egin ahal izan deulako, eta nola ez, Joan Ilarramendiren familiari. Euren eskuzabaltasunari esker, egin ahal izan dugu dokumentala, eta, zuei esker, artxibo galdu batean egon zitezken irudi horiek, nola baite bildu, bueltatxo bat eman, eta herritarren aurrea ekartze ditugulako, beraz, mila esker zuei ere. Eta, guain, behaiei emango hietitza, baina dokumentala ikusten degunean, gero norbaitek etxea eraman, da behin da berriz ikusi nahi baldin badu, ze bakit gustatu itala zein da noita ua eta bestia, hor kanpoan eskuragarri izango ditugu, salgai jarriko ditugu.